Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Lehendakari hautagaiak eskuar beza. Eran egun bete ziren 4 urte, Gernikako biltzaretxean lehendakari aukeratua izan nintzenetik. Orduan jaso nuen ohorea handia izan bazen, gaur eskeitzen zaidana ez da ez txipiagoa, Eusko Alderdi Jeltzaleak aurkeztuta berriro ere nere burua lehendakaritzarako hautagai bezala aurkezten dudan hontan. Gogo berriturik bai nator guziei eta bakoitzei zerbitzeko Eusko Jaurlaritzako lehendakaritzatik. Gernikako arbola da bedenkatua, Euskaldunen artean guztiz maitatua. Kaixo, gaur Carlos Garaikotxearekin egoteko aukera pare bat gabea dugu. Aski ezaguna zara, 1980ko hamarkadan lehendakari izateagatik, baina zuk zeuk nola aurkeztuko zenuke zure burua? Bai, nahiko persona normala, nahiko sentimentala. Genio txarra ez, esaten dute nahiko gogorra, behar bada pixka bat. Baina, tokatu zaidan lanagatik, noizean behin, erakutsi bigartzen nuen zure indarra, ezta? Baina normala. Goazen zure iragana ezagutzera, non sortua zara eta nongoa sentitzen zara? Ni jaio nintzen hemen Iruñean, Errotxopean, hain zuzen, 4 urte igaro nuenan, eta txikitatik ja aldatu ginen Iruñara, Zaragoza etorbidera, hain zuzen. Orduan, Nafarra sentitzen naiz, eta Nafarra naizen ezkero Euskalduna noski. Adina galdetzerik badegu? Bai, galdetu. Ez nahi lotatzen oso zaharra naiz, baina nabaitzen zait, ez da? 78. 1938an jaioa, beraz. Orduan, zura urtzaroa, gerra ostean pasa zenuen. Nola oroitzen duzu Iruña garai horretan? Nahiko garai tristea, ez da? Nik ez nuen ezagutu gerla, baina bai ondorioak, razionamientoa delakoa, eta olako gauzak. Jendea, zailtasunak bizitzen, militarrak, soldatuak, kuartelak, gerlaren ondorioak bezala ikusten zirela pentsatzen dut. Eta hori kutsadura triste bat usten zuen gizartean. Frankismo garaian eskolan zeunden, Karal Sol eta olakoak tokatu zitzaizkizun? Ez. Egia esateko ez. Nire garaian Formación del Espíritu Nacional delakoa, falangismoa eta bai, irakasen dute, Maria bat zen. Baina, adibidez, ni hasi nintzen ikasten maristetan. Garai hartan bi ikastetxe nagusi zeuden Iruñan, maristak eta eskolapioak. Eta nire anaiak ikasketak egin zituzten maristetan, horrekatik hasi nintzen maristetan. Eta gauza bat gertatu zitzaidan betirako garabatuta buruan. Bazegon anai marista bat, Eliseo zuen izenak. Eta behin azaldu zuen nola Frankori Espiritu Santua agertu zitzaion. Eta inspiratu zion gerlan ezartzeko, bigarren gerla mundialan, ezta? Eta naiz eta garai hartan 8 urte izan edo, betirako gelditu zait gogoan esaera hori eta ikuspegi hura, Praile sudurra handi batek nola esaten zuen Frankori Espiritu Santua agertu zitzaiola. Horrela zen, zoritzarrez, giroa ikastetxetan, ez da? Eta nolakoa zinen, bihurri, txintxoa? Nahiko mugitua.
ni pentsatzen nuen, nahiko mugitatzen eta pazientzia asko izango zuten frailek. Askotan gogatzen lehen nola, adibidez, nik nire bizitza politikan eta profesionalan baita ere, konferentzia bat edo hitzaldi bat egiten ari nintzela, eta mutikoa mugitzen maziren aurrean, eta izugarrizko deserosoa sentitzen nintzela, eta beti gogatzen nintzen nola txikitatik klaseetan beti travieso izaten, eta hainbeste mugitzen nintzen ezkero ze pazientzia izango zuten nirekin. Beste aldetik nahiko estudiante hona nintzen. Gero ja adolescentzian, pixka bat krisialdi txiki bat izan nuen. Aldatu nuen kolegioa, ikastetxea eta hori nahiko traumatikoa zen garai hartan. Ez egon bulinik eta alako gauzak, baina nahiko estudiante honean nintzen, baina ez hain dizdiratxua. Eta orduan garai horietan pixkat rebelde bihurtu zinen edo? Pixka bat bai. Bat asko erantzuten nien irakaslei, zigorra bat ematen mazidan adibidez, osteguneak zigortuta, eta ostiralean zer, baita ere, bai, eta orduan gandean ere, bai, holako erantzunak eta errebeldiak, noiz hemen aitortu behar dut. Eta horrelakoetan, etxean zer esaten zuten? Bueno, etxean beti fraileak arrazoia zutela. Orain ikusten dudanean adibidez nola gurasoek borrokak egiten dituzten eskatetxetan eta pentsatzen dut, nire garaian bezala, naiz eta arrazoi guztia izan, nire partetik beti irakasleak arrazoia zutela. Anai arrebak badituzu, ezta? Bai, zazpi egon nintzen. Eta txikitan, zelako harremana? Onak. Hil zitzaigun anai txikitatik. Ni jaio nintzen 2 hilabete lehenago. Eta nire izena zuen, Juan Carlos Garaikoetxea. Batzutan, Kanposantuan ikusten dutenean Juan Carlos Garaikoetxea Burriza, eta badirudi berdintsuan dala. Baina horrela, 6 gelditu ginen, 2 arreba eta 4 nago anai. Oso harreman honak, bai. Ikasketak aukeratzeko unea iritsi zen, eta zer aukeratu zenuen, eta bokazioz edo halabeharrez edo nola? Danetatik, ni beti esaten nuen bizitzaren sekretua dela ongi aukeratzea zure lana, ondo uztartzeko bokazioa eta lana. Eta nire gustatzen zitzaidan alde batetik abokatua izatea, eta penalista hain zuzen. Beste aldetik psikiatria izatea, nolabaiteko fascinazioa ematen zidan beti. Eta zalantzan ibiltzen nintzen, baina azkenean ikuspegi praktiko bat inposatu zen, joan nintzen Deustora, Bilbora, 2 karrera aldi berean egiten zirelakoan, fakultate hartan, hain konkreto. Zuzenbidea, derecho, eta ekonomikaz. Eta horrela, bihurtzen da batzutan bakoitzaren bokazioa, ezta? Ni hasieran besan zen, hala eta guztiz ere, lawyer, abokatua bat izango naiz. Eta gero bukatzerakoan oso aukera ona eman zidaten lan egiteko, ekonomista gisa. Eta hasi nintzen ekonomia arloan lanean. Ez eguzu, nola sartu zinen politikan? Zein izan zen zure lehen harremana? Bueno, lehen harremana politika, badakizu izan zen niretzat motivazio
garrantzitsuena euskara. Ni gaztetikan konturatzen nintzen nola galtzen ari zen batez ere hemen Nafarroan euskara. Eta oso sentikorra zen niretzat puntu hori. Irakurri nituen kanpionen liburuak eta azken, emeretzigarren mendeko Nafar intelektualen idaztiak, Iturralde Zuilt, Kampion, Oloriz eta bar. Eta horrek sortu zidan sentimendu sakon bat. Eta batez ere, euskarariko sentimendua. Eta horrela sartu nintzen ez politikagintzan, baina bai politika sentitzen, eta betidanik mundu hortan mugitzea. Euskara defendatzeko hemen Nafarroan sartu nintzen Príncipe de Viana erakundean. Badakizu, garai hartan Fontes Lingüe Baskonum eta euskararen aldeko iniziatiba bakarrak egiten zituela. Eta nolabaiteko babespena bazuela diputazioan. Naiz eta diputazioa, garai hartako diputazioa zela. Hasi nintzen lanean ikastolak bultzatzeko. Eta aldi berean presidentea izan nintzen hemen Nafarroko, Iruñeko ikastola nagusian. Eta horregatik ez nintzen sartu partidu berezibitean, ze garai hartan ikastoletan bazegon kezka haundi bat partidismoarekin, ezta? Bitartean Manuel Irujok atzerrian zegoela, behatzen zeran mezu bat noizean behin. Kalzetinietan zekarren klandestinitatean gizon batek Inza izenan zuela. Eta esaten zidan gauza kabalistiko batzuk, espada, zuzera arkitektoa eta etxea eraiki behar duzu eta bar esateko sartu behar nintzela politikagintzan partido batean eta Irujori eskerrak sartu nintzen PNV-en garai hartan. Bi aukera zeuden, PNV edo borroka armatua, eta ni beti indarkeriaren aurka eta goratzen naiz Irujok esaten zuen baita ere, como se empieza, pero nunca como se termina. Eta horrela sartu nintzen, politikagintzan profesionalki, itxusi bada, baina zuk ulertzen duzu zer esan nahi du. Eman da zabalzazu munduan frutua, adoratzen zaitu arbola santua. Eman da zabalzazu munduan frutua, adoratzen zaitugu arbola santua. Politikara iritsi zeinen orduan eta gutxira lehen kargu publikoan, Nafarroako parlamentuan, familiak nola bizitzen zuen hori eta zuk ere? Familian nire emazteak partekatzen zuen ere ideologia eta ongi ikisi zuen. Eta nire nahi arrebak abertzaleak ziren denak, orduan familian oso ondo. Mutilak oso txikiak ziren oraindik, jadanik apuntaban maneraz. Eta gurasoak hil ziren denbora asko, duela denbora asko. Eta zuk nola bizitzen zen aurrera pauso hori? Aurrera pauso hori, politikagintzan sartzean, ilusioa handiz, bestela ez nuen egingo. Momentu hartan oso amateur ginen,
Garai hartan ordaintzen nituen nire bidaiak eta nire hotelak eta danak. Ni Eusko Kontseilu Nagusian, Consejo General delakoan nengoenean, Madrilera joaten nintzen eta nire bidaia ordaintzen nuen nire diruarekin eta adibidez Bilbon bizi nintzen eta hotel batean nengoen eta hotela nire kabuz ordaintzen nuen. Baina ilusio handiz. Guztiz ezberdina zen momentuko portaera politikagintzan gaurko egoerarekin konparatuz. Frankismoa bukatua zen eta itxaropentsu ikusten zenuten etorkizuna orduan, ezta? Bai. Naiz eta gauzak oraindik asko aldatu behar zutela, baina ezberdintasun izugarria izan zen. Lehenengo hauteskundeak adibidez, 40 urte ondoren, gauza garrantzitsua ziren, naiz eta noski frankismotik zetorren jendea oraindik influenzia asko izan eta baina aldaketa garrantzitsua izan zen. 77tik 3 urtera Nafarroko Parlamentuan, Euskadi Buru Batzarreko presidentea eta lehendakari. Euki altzen konturatzeko denborarik oso azkar izan zen dena, ezta? Bai. 1977an hemen Iruñean, eta esanguratsua da hori. Antolatu genuen gure lehen biltzar nagusia alderdian. Eta han aldarrikatu genuen, eta aho batez onartu zen, proposamen bat. Iruña, Euskal Herriko hiri nagusia, kapitala. Bilbon nengoenean, Eusko Kontseilu Nagusian, orainek ni etorritzen nintzen honea, Parlamentu Forala, Kontseilu garai hartan Consejo Foral izena zuen. Eta sartu nintzenean, ni etortzen nintzen gainera, nire autoz ikurriña txiki batekin. Eta gogatzen naiz nola UPN-ko bozeramaile batek esan zuen considero vegetatoria hitz horrekin. Astu zen eta en vez de vegetatoria dijo vegetatoria la presencia del señor Garaikoetxea. O se va él o nos vamos nosotros. Y esan, bueno, pues vosotros veréis si se fueron todos, ¿no? Orduan tirabirak ziren nahiko gogorra batzutan. Gero, harreman personalak ezberdinak ziren, Baina, alde berean, Eusko Kontseilu Nagusian izatea presidentea eta Eusko Forala egotea, jasanezina zen haientzako. Eta horrela, Suarez dekreto bat dedikatu zidan, nik uste dut personalki egin zuela inkompatibilitatea egiteko, ezta. Eta orduan eskatu zidaten jarraitzeko Eusko Kontseilu Nagusian. Momentu haietan oraindik lurraldetasuna posible zen. PSOE zen, Partido Socialista Nafarroan zen PC, Partido Socialista de Euskadi, Agrupación Navarra del Partido Socialista de Euskadi. Eta esan dudan bezala, bere ordezkari garratzi zuena, nirekin zeuden Eusko Kontseilu Nagusian edo Asamblea de Parlamentarios Vascos, eta konpaina bat, Euskal Estatuto bat egiteko Nafarroan zehar. Gero, zoritzarrez, iruzur egin ziguten eta 1982an utzi zuten Partido Socialista de Euskadi, tesisak navarristak ziren, jadanik. Iglesias
sozialista historiko bat zen presidente del Partido Socialista de Euskadi. Eta negarrez zegoen nerekin iruzur horregatik. Behin hauteskundeak irabazi eta lehendakari izendatu eta gero, etxera joaten zarenean zer pentsatzen da? Normala. Ja, egia esateko Eusko Kontseilu Nagusiak izan zen noviziado bat bezala, ezta? Ohituratu nintzen jadanik parafernalia horrekin. Eta are gehiago, ni gogoratzen naiz nola Gernikan zine nuen Eusko Kontseilu Nagusian, 1978an, eta oso hunkigarria izan zen. Behar bada, hain hunkigarria edo gehiago, konparatuz, gero, bi aldiz egin nuenean jadanik gobernuan. Antolatu behar genuen gauza asko, egoitzak eta bar, hasi ginen, eta hoteletan moldatzen ginen departamentuak antolatzeko eta bar. Azkenean, asmatu behar genituen gauza guztiak. Ajurianeara ipinen genuen lehendakaritza, eta sartzerakoan, zoritzarrez, erori zen ate handi bat, eta erori zaion nire emazteari hautsi zion zorkatila. Hori gogoratzen naiz, eta sentimenduak batzutan, mota horietako sentimenduak dira. No, baina txantxak aparte, oso ilusio handiz hasi ginen, eske dana egiteko zen. Adibidez, Hacienda edo Ogasun edo kontzertu ekonomiko bat antolatzea, hor nik esan nuen betidanik hori zen prioritate bat. Ze dirurik gabe ezin duzu ezer gobernatu, ezer antolatu. Etxea eraikitzeko derrikozaz behar genituen errekursoak, eta horrela antolatu genuen irakaskuntza eta osasun bidea eta pero oinarri ekonomikoa oso importantea zela, eta hori izan zen behar bada nire prioritate nagusia lortu genuen. Horri esker, gaur egun, ikonikoak diren zerbitzu publiko asko gauzatu zenituzten, Ertzaintza, EITB, Osakidetza ere. Zergatik zen garrantzitsu hori guztia gauzatzea nolabait Euskadi aro modernora edo ekarri zenuten? Bueno, alde batetik oso gauza sentikorrak ziren guretzat. Lehen esan dut, praktikoa zela ogasun edo kontzertu propioa izatea. Baina Ertzaintza, adibidez, polizia, orain esaten dute aldemendik, baina orduan, lenguaje akademiko batekin esaten duten sustituzion. Orain esaten dute hori terrorismo dela Alsasuan, adibidez. Aldemendik edo ospa, baina lenguaje akademiko batekin guk proposatu genuen aldaketa eta sustituzioa. Eta hori oso errebindikazio sentikorra zen. Baina baita ere noski irakaskuntza euskaraz, eta euskara babesteko baita ere garrantzitsua zen medioak eta telebista eta irrati hain zuzen izatea. Eta Jalbuz Hotelok esan zidan, bueno, ez dago espazio radioelektriko. Guk aurkituko dugu. Eta gure kabuz antolatuko dugu. Bai, orduan behar bada Guardia Zibila azalduko da. Bai, baina behar bada baita ere 300.000 persona azalduko dira baita ere, aldi berean. Horrela zen negoziaketa, eta horrela egin genuen, adibidez, telebista.
Bestela, oztopo guztiak ipintzen zuten. Gaur, 1983 urtearen sorreran, jendaurreko lehen pauso hauek ematen ditugu. Benetan uste dugun baino gehiago zaretelakoan, zorionak ba eta aurrera. Eta hasteko, Ona Karlos Garaikoetxea lehendakariak urte zaharraren inguruan emandako mezua. Euskaldunok, urte zaharrari agur egiteko eta berriari ongi etorria emateko ordu hauetan, bi hitz esan nahi nituzke zuekin batera onartzen badidazute. Itxaropen hitzak dira nereak beste ezertxoren gainetik. Hau da, ETB-ko lehen emanaldia. Ja, izan zen milagro bat. Gogoan dezu, grabazio hori? Ez, detalle guztiarekin, ez. Entonces no había teleprompter, ni puñetas de esas, ¿no? Garaizaiak ere izan ziren terrorismoaren inguruan, 1982an 41 hildako, 83an 44. Nola gogoratzen duzu hori? Behar bada oroimen gogorrena izango da beti. Hilketen gogorrena da emazteak edo amak edo semeak ikusteak, gero hiletan, ez da. Eta, tokatu zitzaidan, garai hartan, iaia egunero, horako gauza bat ikustea. Eta ez da bakarrik printzipioen gauza bat, baizik eta sentimendu zuzena ikusterakoan indarkeriaren ondorioa. Horregatik beti pakezale eta indarkeriaren aurkako gizon bat argita garbi erakutsi dut jarrera. Eta hala eta guztiz ere, gero Madrilen edo medio batzuetan esaten zuten guk iaia terroristen laguntzaileak ginela, hori jasan behar baita ere. Esan duzu Madrilen eta komunikabideetan eta askotan nahastu egin direla nazionalismoa eta terrorismoa, ezta? Zer esango zenuke horren aurrean, zer da zuretzat nazionalismoa, ondo ulertua? Ondo ulertua, ze nazionalismoa da oso hitz eta historian zehar zentsu ezberdinak izan dituenak, ezta? Nazionalismo edo abertzaletasuna da sentimendu natural mundu guztian, leku guztietan. Nire grazia ematen dit, adibidez, frantzesak edo espainiarrak esaten dutenean los nacionalistas vascos, el nacionalismo es la causa de todos los males. Eta nacionalismo argiago bat ez dago, ikusten duzunean konstituzio batean esatea patria única e indivisible. Hori da esencialismo eta nacionalismo por excelencia. Eta guk esaten dugu nazionalismo gure herriak bere nortasuna babesteko eta bere interesak legitimoak defendatzeko, baina beti herriaren borondatearen arabera. Nazionalismo legitimoa o patriotismo legitimoa da sentimendu natural bat. Orain zorionez terrorismoaren gaitzik ez daukagu, baina zuk orduan lehendakari zinenean egin zenuen horrelako lehenengo saiakera bat elkarrizketak izateko, eta zoritxarrez ez zen ondo atera zergatik? Ziur aski, gauzak ez ziren oraindik helduak aurrera ateratzeko, baina askotan esan dut zenbat sufrimendu eta zenbat frutu galdu ziren
Gero, 1983an ni antolatu nuen Maia Mesa por la Paz delakoa, eta antolatuta zegoen. Maia hartan ez bakarrik bakea, baizik eta frutxu politiko batzuk baita ere posible izango ziren, orain ez dago zer. Eta zoritzarrez, atetatu bat egin zuten, justu Maia bildu behar zen egunean bertan. Eta sozialistak hautsi zuten Maia. 80ko hamarkada horretatik ona, terrorismoaren inguruan asko aldatu dira gauzak, badaude ja dagoeneko terrorismoa ezagutzen ez duten belaunaldiak, adibidez nik pertsonalki kontatzeko duela urte batzuk, 18 bat urte zituen lehengusu bati galdetu nion, eta berak esatetzean, ez zuela oso argi nondik nora zijoan historia, ez da? Asko aldatu da gizartea, herritan, asko aldatu da egoera. Bai, gauzak aldatu dira zeharo. Frankismoaren garaian, indarkeria ulertzen zen Espainian ere. Gogoratzen naiz, Sevillan edo Madrilen askotan txalotzen zuten erresistentzia armatua, ez da. Baina momentu honetan ez da egoera berdina. Giza eskubideak errespetatu behar dira kasu guztietan. Eta aldaketa nabarmenena da etan bertan, baitan, eta bere inguruko alderdi politikoetan aldaketa. Eta ja gauza historian, jainkoari eskerrak, historia hutsa dela. Egunerokoan jende artean eta somatzen da ere aldaketa hori, konfrontazio edo gutxigo dago? Bai, guzti zeharo. Baina lehen esan dudan bezala, batzuetan espainolistek nahi dute batzuetan aprobetzatzea fantasma hori eta berpisten dute eta berpisten dituzte filoetarrak eta bar. Baina da politika zikin bat egiteko eta ez dago inolako justifikaziorik. Zure lehendakaritzan beste une zail bat, gogorra, 83ko uholdeak. Bizkaia, Gipuzkoa, urez gainezka. Noiz eta nola konturatu zineten egoera larria zela eta zer egin zenuten orduan? Bazen niretzako behar da momenturik gogorrenetako bat. Ze garai hartan, ez egon ez mugikorreik, ez komunikaziorik, gelditu ginen isolatuak, komunikaziorik gabe, berehala agertzen zen gizon bat esan, hay que evacuar Barakaldo, porque se está inundando, tal. Baina nola frogatu behar dugu hori, norbait joateko komunikaziorik ez zegoen. Horregatik, ilustratzen nahi dut, ze baldintzetan, ze egoera bizi genuen genituen uhaldeak, eta nik uste dut, hala eta guztiz ere, de la necesidad virtud esaten nire erderaz, eta aprobetxatu genuen olako egoera triste eta gogor bat, herria eta komerzioa eta industria batzuek berriztatzeko, eta hau batez, bai hemen eta bai Madrilen, jendeak eta erantzule politikoek txalotu zuten nola zuzendu genuen olako egoera gogor eta zail bat. Goazen beste aldera, oroitzapen politik ere izango dezu zure lehendakaritzan, ezta? Bai, oroitzapen onak eta txarrak, baina onak noski baietz. Oso hunkigarria izan zen adibidez, Gernikara joatea eta han
hitzaldi bat botatzea, gure aberria eta gure autogobernua eta gure eskubideak errebindikatzeako, gure eskolak eta gure irakaskuntzan euskara ja berriro berpiztea eta holako gauzak oso poza, satisfakzio handia ematen zigun beti. Eta familia eta lana nola uztartzen zenituen? Suerte handi nuen nire emaztearekin mutilak zaintzeko eta irakasketak ongi eramateko eta bar. Baina azken finean bizi ginen elkarrekin, Ajurienean, eta hori bai, asteburuetan beti Iruñara etortzen ginen. Partida pelota bat jolastera eta gure harremanak ez galtzeko. Zure bigarren lehendakaritzan, ez zenuen bukatu, zer gertatu zen? Asko hitz egin da horri buruz? Bueno, politikaren miseriak baita ere existitzen dira, ez da. Nik hiru momentuetan izan nituen nolabaiteko konfrontazio bat PNV-ekin eta bere buruarekin. Esaten zuten arazo personalak eta bar zirela, baina hori ez da egia. Lehendabiziko hiru gertakizun esanguratsuak aipatzeko, esango nuke, lehendabiziz konstituzioa, Espainiako konstituzioa. Guk erabaki genuen ez botatzea. Eta zoritzarrez presioagatik edo bozeramailean Madrilen Arzallusek komisioan baiezkoa eman zuen. Beste momentu bat zen Nafarroko krisialdia. Nafarroen Bizkarretan lehizuten eskubitarrei gobernua erraztatzea. Eta hirugarrena izan zen antolakuntza elkarte autonomoan. Nola banatu behar ziren kompetentzian gobernuan eta diputazioen artean. Duplizitateak eta despilfarroak eta bar ekiditzeko. Eta han, aprobatzatu zuten batzuek, krisialdi bat sortzeko gobernuan. Nahi zuten nik ez betetzea nire hitza, ni proposatu nuen nire programan, nire hauteskundetan eta hautagaia izateko ikuspegi bat eta banaketa hori ordenatua izatea eta bar. Eta gero nahi zuten aldatzea hori eta horrela behartu zidan diminititzeko dignitateagatik noski. Eta hori da historia. Bueno, ni esaten dute beti, erderaz esaten dute, hay que mirar al pasado sin ira. Eta ni, desdramatizatu nahi dute historia hori. Denborak aurrera, diputatu izan zinen, Europako Parlamentoan bukatu zenuen, eta hiritar askok ez dakite zer lan egiten den horkoa despilfarroa da ere, edo zer lan egin zenuen zu? Niretzat bazen oso esperientzia interesgarria. Adibidez, ni egon nintzen Lituanian, Errusiarrek bombardeatzen ari ziren parlamentua independentzia deklaratu zuelako. Eta egon nintzen Lanbergisekin, Bitautas Lanbergisekin, orduko presidentearekin parlamentuan, momentu hartan. Eta ikusi nuen nola izan zen deklarapenura. Eta oso momentu hunkigarria eta baita ere oso esperientzia importantea izan zen niretzat hori. Eta gogorra izan zen, 2 edo 3 hildako egon ziren parlamentu ondoan,
lehengo egunean, gu heldu baino lehen, eta egon ginen inguraturik, Rusiarrek oraindik ez zuten onartzen independentzia. Eta politika noiz utzi zenuen, edo noizbait uzten bada? Uzten bada politika ofiziala izatea, baina ni nago Eusko Alkartasunan eta nire sentimendua dira betikoak. Izatekatuan inoiz baino indartsuagoak. Ze konbentzituta nago herri honek bizirik nahi badu iraun, behar du podere politiko bat. Bestela zaila da. Ordu askotan egon gintezke zure ibilbidea hitz egiten, ibilbide luzea izan duzulako. Baina laburbilduz, pozik zaude? Pozik, hain narcisista ez naiz izango. Baina saiatu naiz eta gutxienez gauza bat aldarrikatuko dut konplejorik gabe. Beti konsekuente izaten saiatu naiz eta nik uste dut lortu naizela. Lortu dudala. Eta bukatzeko, Carlos, zure zaletasunak eta ezagutzeko galderatxo labur batzuk. Esaiguzu, zer duzu gustoko zure denbora librean? Bueno, kirol asko egin dut nire bizitzan zehar, eta horrela lesio asko izan dut baita ere. Gustatzen zait mendia, gustatzen zait elurra, eskiatzea, pelota, jolastea. Baina zoritzarez, jadanik urteak ez dira alperrik pasatzen. Orduan, hala eta guztiz ere, egunero kirol pixka bat egiten dut, igeri egiten dut. Familiarekin bueltatxo bat emateko, non? Emaztearekin iaia egunero paseatxo bat egiten dut hemen Nafarroan, Iruñean, Magdalenan eta Argako inguruan, eta suerte asko izan dut. Zaletasun asko konpartitu egin ditut berarekin. Zer herrialde ezagutu nahi zenuke? Beitu, zait gustatzen asko bidai egitea, nire bizitza profesionalan bidai asko egiten nuen, eta nekatu nintzen pixka bat. Orduan, gustatzen zait gehiago hemen Pirinonetara jotea, edo Alpesetara jotea. Hondartza ala mendia? Mendia elurra badago. Eta paisaiak, baina hondartza gustatzen zait asko, bela asko egin dut. Hiria edo herria? Hiria handiegiak ez zaizkit gustatzen. Errekurso handi asko duzu, opera, ikusteko adibidez, musika asko gustatzen zaite, eta musika klasika adibidez. Eta faltan botatzen dut askotan, iritsiko batean, errekurso horiek gozatzeko, ezta? Baina beti duzu aukera joateko, hemen noizean behin kontzertu batera, edo Bilbora, eta mandatzen zara. Bestela, hiri handiak osoak dira bizitzeko. Bizitokiak eman dezake bizipoza? Bai, gustatzen zait. Banua 15 egun kanpora beti itzultzeko gogoa daukat. Horrekin erantzuten dizut. Lasai egoteko toki sekretu bat? Sekretu ez. Gustatzen zait, esan duzu lehen itxasoa,
Zauzko ondartza, azken orduan, iluntzean. Eta lasai eta ongi egoteko egoera bat? Ezin dut egon ezer egin gabe. Ni jubilatuta nago, baina ez baldin badu zerbait egiten, guilty inglesaz, kulpable sentitzen naiz. Larun batetan, pentsatzen dut, naiz eta ia 80 urte izan. Bihar festa! Eta astelehenetan ez baldin banoa zerbait egiteko sentitzen dut kulpable. Liburu bat? Gaztetikan Dickens. Impresio handi bat egiten zidan, gustatzen zaidan, Lijo la parrokia, eta gero errusiarrak, Tolstoi, Dostoyevski, Pasternak. Eta pelikula bat? Pelikula bat, El tercer hombre. Eta telesail edo serierik ikusten duzu? Ez dut ikusten. Gustatzen zait ikustea dana. Bugatu arte. Eta musika? Nik uste dut la cumbre de la música son los 3 Bs. Bach, Beethoven, Brahms. Sukaldari trebe altzara? Ez. Naiz eta sukaldari izan nire garaian, estudiante nintzela Londresen, oso sukaldea simplea zen. Zer leku du euskerak zure bizitzan? Gustatuko litzaidake hemen Nafarroan, Iruñean, hain zuzen, aukera gehiago izatea. Euskeraz mintzatzeko, elantzeko, baina gero eta gehiago entzuten da. Gizarterekin konprometitu behar gara? Bai, nik uste dut baietz. Noski, hori da politika azken finean. Konpromiso handi bat gizarteari zerbitzeko eta gizarteari proposamen eta frutsuak emateko. Natura aski zaintzen aldugu? Saiatzen naiz. Ni askotan beste lekuetan ikusten badut adibidez zaborrak nola biltzen dute eta nola nahasten dute botellak eta paperak eta organikoak eta izugarri iruditzen zait eta... Zoriontsu izateko errezeta bat? Hori da bizitzaren sekretua bai. Nola baiteko filosofia de la vida izatea, ez da, pentsatzea zenbat beharra eta zenbat jende behartsua dagoen munduan, ze suerte dugu guk. Eta poza handia izan dezakezu beti bestei lagunduz. Eta azkenik deskribatu Karlos Garaikoetxea 3 hitzetan. Person normal bat, 3 hitzak. 3 kontzeptu. Idealista, romantiko, eta batzutan nahasten dana. Saio hau Nafarroako Gobernuak diruz lagundu du.